www.armagakoetxea.info. Gaur Armagako etxera gatoz. Kanbon azken adierazpen historiko bati ongi etorria ematera. Atzo, etak erakunde politiko armatua izateari utzi diola adierazi zuen. Hau, Europa osorako une esanguratsua da. Kontinenteko azken indar armatuaren amaiera esan nahi baitu. Aieteko adierazpenetikona, azken zazpi urte hauek guk egindako bakedeiari erantzunez, aurrera pausu nabarmenak egon dira Euskal Herrian, Euskal Herri osoan. Badira aieten egin genituen dei batzuk ez dutenak erantzunik izan. Guk eta Espainiar gobernuaren arteko elkarrizketa aholkatu genuen, eta hau ez da eman. Baina halere, eman dira bakearen aldeko egin ahal asko eta asko. Euskal gizarteak, bere gizarte antolakundeek, alterdiek eta erakundeek, ipar zein ego, guztiek egin dute lan bakeak aurrera egin zedin. Guk urte luzeetan Euskal Herrian, Espainia zein Frantziako herritarrek, zein gobernuek eginiko lana eskertu nahi dugu. Bai eta pertsona zein erakunde ezagun, zein ez ezagun, ugarik egindakoa. Guztiek gaur lortzeko gogor lan egin baitute. Gai garrantzitsu batzuk oraindik konpondu gabe diraute. Hala nola preso diren edo iesean dauden pertsonen auzia. Lurraldeko eguneroko bizitzan zein politika osoki normalizatzeko etenik gabeko esfortzuak beharko dira. Nagusiki egiteke gelditzen dena berradizkidetze prozesua da. Parte hartu dugun gatazkan izan dugun esperientzia dela eta honek denbora tarte luzea hartzen du. Zauriak sakonak dira. Familiak eta komunitateak banatuta daude. Biktima guztiak bereizketari gabe aitortu eta laguntzeko lan egin behar da. Honek alde guztiek iraganarekin zintzotasunez jokatzea eskatzen du. Bai zauriak sendatzeko, bai komunitate partekatua berreraikitzeko eskuzabaltasunez jokatzea. Etak eragindako mina aitortuz etorkizunari begira egin beharreko berradizkidetze lana babestuz berriki egindako adierazpenari ongi etorria ematen diogu. Alde guztiek daukate oraindik lan handia egiteko. Berradizkidetzerako bidean barrena, esfortzuak modu arrakastatsuan jarraituko dutela espero dugu. Eta gure ekarpen berria behar duten guztiein esanetara gelditzen gara. Aieten 2011an esan bezala, gure iritzian, bakea eraikitzeak elkarrizketa politikoa eskatzen du aktore nagusien artean. Segurtasun zein kartzela neurriekin soilik erantzutea oso gutxitan da arrakastatsua. Bakea ez da zero gehiketa joko bat baizik, eta onarpen politikoa kontu bat da. Non bi aldeek, beraien helburuak modu baketsuan bide politiko eta demokratikoen bidez erdiestea adosten duten. Gaurkoa egun ona da Euskal Herriarentzat, Espainiarentzat, Frantziarentzat eta Europa osoarentzat, ospakizun eguna. Ziur gaude Euskal Herrian, berandu baino goizago eta guztion ahaleginarekin konponbide oso, justu eta iraunkorra lortuko dela. Munduko beste eremu batzuetan, irudiz, konpondu ezinezko gatazkei aurre egiten dietenei ere, itzaropena emango diela espero dugu.